Bueno, eta zelakoa da ipuin kontalari baten lana, Iñaki? Niretzako polita. Baitare batzutan saia. Bai, eh? Zeroso bakartila da. Bakartila da, eta gainean hainbat jende gure lana ez du hartzen, haintzat. Ematen dugu garela, bueno, ez garela ezer eszena tokian edo nola esaten da arte munduan. Zergatikan? Ipuin kontalariak. Zergatikan, ba, ez dakit, jendiak esaten du askotan. Ba, ipuin kontatzea oso arrexa da, ze tontakeria, bai. Horregatik ordein zen dezote. Gaizki kontatzea, gidatzia bezala, gidatzia arrexa da, baina ondo gidatzia beste histori baik. Uf, ze desastre egin dekipulakin, baina bueno, azkenian. Lasai. Bai, azkenian, ze gertatzen da ipuinen asuntokin? Ba, batzutan ez dakagula ez da izenik. Zuk adibidez, antzerlan bat dagoenian, bai. Kartelean jartzen du nork egiten du antzerkia edo ze talde. Bai. Ipuin kontaketan, gehienetan ez, gugea, Arratzaldeko bosta ditako ipuin kontalaria, jazta. Ja, eta ez dakazu Iñaki dator ipuina kontatzea. Ez, eta niretzako oso importantea da, ze azkenian nire lana da. Nik honetaz bizi izan naiz 25 urte. Eta horrek ez duzan nahi, ni naizela ipuin kontalari ona, ni naiz ipuin kontalaria, jazta. Vale, baina nik kontatzen dut, orduan gustatzeko ditzaidake nire izena esatia. Vale, vale. Eta polita da mundu hau, bai, zoragarria da. Ze konturatzen zara oso hitz gutxiekin, nora aldatzen diren txikien aurpegiak, edo nora aldatzen diren helduen aurpegiak, edo nora aldatzen diren helduen aurpegien txikien aurpegiak ikusten dutenian martxan, eta hori niretzako zoragarria da.